Diru laguntza honen izenburua da errotuloak, inskripzio finkoak eta irudi korporatiboko elementuak euskaraz edo elebietan jartzeko diru laguntza. Udala hasi izan diru laguntza hau ematen 2019an eta helburua da Eibarko merkataritza, ostalaritza eta kaleko ez dakit nola esan, paisaia linguistiko pribatu horretan euskararen presentzia handitzea. Pertsona batek negozio bat ireki behar duenean edo bere establezimentua berritu behar duenean, iruditzen zaigu momentu egokia dela gauzak alde batetik ondo egiteko. Eibarko errotuloen ordenantzak dio jartzen diren errotuloak euskaraz edo elebietan egon behar direla. Askotan hori ez da betetzen eta diru laguntza honen bitartez lagundu nahi da hori betearazten. Berdina, batzutan errotuloak ere berritu egiten dira, aldatu, zaharkitua dagoelako, esaten dugu aprobetxatu aukera hori eta ipini euskaraz bakarrik edo elebietan. Holakoetan ere esaten diegu badaude kanpainak, bai udalak egiten duen eta baita etakitxo euskara elkarteak ere, merkataritzan jartzen duten guztia euskaraz ere jartzeko, orduan eskatu laguntzan lasai, ze lagunduko dizuegu oieko harrok edo ordutegiak edo euskaraz jartzen, baina hori diru laguntzatik aparte da, hori da itzulpen zerbitzu bat dohainik ematen dana. Orduan egia da, rotulazio finko samar horretan, gero eta gehiago handiagoa dela euskararen presentzia, eta horrek esan nahi du urte hauetan guztietan poliki-poliki jendea joan dela konturatzen edo ulertzen herri elebidun baten gaudela, eta euskararen sustapena ere egin behar dela, herritarren eskubideak ere, hizkuntza eskubideak ere errespetatzeko. Irekita dago eskaerak egiteko epea, eta eskatu daiteke diru laguntza 2023ko azaroaren 14tik hasitako gastuetarako, eta 2024ko azaroaren 15 arte dago zabalik. Orduan, urte horretan egindako gastu guztietarako diru laguntza. Eskaera elektronikoki egin behar da, Eibarko udalaren webgunean, handago atal bat, diru laguntzak ipintzen duena, eta hor topatuko dute hori errotulaziorako diru laguntzak. Hor sartu, eskaera egin, dokumentazioa aurkeztu, ez dira gauza asko eskatzen, baina elektronikoki egin behar da. Eta animatu nahi dugu jentea, diru laguntza eskaera hori egitera, egia da diru poltsa hau ez dela gastatzen. 4.500 euro egoten dira partida horretan, eta ez da 2.000 eurora iristen urtero diru laguntza bitartez ematen dana. Orduan, ostalari, merkatari eta bulego edo asesoriak edo industriak jendeari oharra hau, ezta? Aprobetxatu, aukera ona da. Eta autonomo guzti horiei. Autonomo guzti horiei ere, eta elkartei ere bai, batzutan egoten dira, elkarte batzuk galdetzen dut, eta bai, elkarteak ere sartzen dira.